Kaixo, eneko Tejada Garitano naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta horrengo bideo honen bitartez, Creative Commonseko lizentzietaz mintzatuko natzaizue. Berez, Creative Commons lizentziak lau baldintza dira. Eta segun eta lau baldintza horien zelan kudeatzen ditugun, lizentzia ezberdinak aterako zaizkigu, non lizentzia horiek erabili edo jarriko dizkigun guk sortutako material berri hori. Esan bezala, zei lizentzia mota atera daitezke. Eta lizentzia bakoitza ematen dio aukera beste pertsona bati, edo beste erabiltzaile bati, guk sortutako eduki edo materia horrekin zerbait egitea edo ez egitea. Beraz, oso importantea da kontutan hartzea zer nolako lizentzia jarri nahi diogun gure sortutako materialari. Creative Commonseko web orrialdeak aukera ematen digu, ba, nolabait, bi galdera oso errezen bitartez, ba, lizentzia horiek sortzea. Orduan, segun zer nolako erantzuna daukaten galdera horiek, zuzenen agertuko zaizkigu lizentzia mota bat hobeste. Adibidez hemen, hau hartuko litzaiguke. Bestetik ere, Creative Commonseko web orrialdea aukera ematen digu, digitalean, webean, sarean, lanean ari garenean, nolabait, inkrustatzea gure erreferentziazko web orrialdean ba, lizentzia. Eta hori ba, oso errez egiten da, izan ere aukera ematen digu esan bezala, ba, HTML kodigoa inkrustatzea, ojartzea gure erreferentziazko web orrialde horretan. Orduan, pertsona batek gure web orrialdera sartuz gero, ikusiko luke zuzenean, guk zer nolako lizentzia edo zer nolako baimena ematen diogun hor dagoen edukiari. Eta nola baita hori izan da Creative Commonseko lizentzien inguruko azalpen eta azkarra. Eskerrik asko guztiei zuen arretagatik.